las escenificaciones en euskera con mucho cariño, paciencia y dedicación. Esperemos que os guste mucho y que lo disfrutéis. Arratsaldeon guztioi, 6. mailako ikasleok gara eta antzerki batzuk prestatu ditugu gure ahalegin guztiekin eta lan asko eginez. Espero dugu zuen gustukoa izatea. Bienvenidos y bienvenidas. Somos los alumnos y alumnas de sexto primaria A y vamos a representar una pequeña obra de teatro titulada Los amigos son un tesoro. Esperemos que os guste. Ongi etorriak, guk 6. gara eta antzerki bat egingo dugu, lagunak altxor bat dira deitzen dela. Gustatzen zaizue, agur. Historia proiektuan kontatzeko esan digute, eta hauze pentsatu dugu. Ba aldago lagunak baina gauza ederagorik? Bagia da ustut ezet, beraz, egiten zaizu zebein historia kontatzen badiegu ikusi jatorauei? Xabierrena, bai, Xabierrena oso polita da. Xabierrek lagun asko zituen, baina handienak Mikel, Eider eta Bider ziren, beti elkarren laguntzen zioten. Aizue, non egongo batea Xabier? Gaur berandu dabi. Begira hor dator. Kaixo lagunak, begiratu egunkarian zein iragarki irakurri dudan. Ia, utzi irakurtzen zer jartzen duen. Ilea bertxean, buruzik gelditzen ari zara, lagunak albitu ditzen dizute, hona hemen zure arazoaren soluzioa, peluka gomez, pelukarik merkeenak eta politenak. Baina Xabier, ilea bertzen ari zaizu? Hainezka batxutan tuntuna diru izu. Azken iragarkia irakurri ezazu. Utsi niri, dantzari profesionala izan nahi duzu, famatu izan nahi zenuke, Gotalen programan parte hartu nahi duzu, bauzea zolokera, casting bat egitean gara eta parte hartzaile behar du. Pertsonak aukeratzeko frogak hurrengo astean izango dira. Eta honekin, zer? Dantzari izan nahi dudala. Zer? Bai, nire biziko mentza da, baina seguru nagoen aukeratuko. Nik ez dut inoiz dantzarik egin. Beno, ez triste jarri, guk lagunduko dugu frogak pasatzen. Ez da inerraza, ez dakigu zenolako frogak jarriko dituzten. Egon lasai, aldizkari batean irakurri nuen horrelakoetan beti bi froga ezberdin jartzen dituztela. Bi froga, nonakoa? Lehenengoa zure aurkezpena ongi izatea da, beharrezkoa baita ongi hitz egitea eta euskatzea. Eta bigarrena dantza egitea da, nola mugitzen zaren ikusteko. Zer gertatzen zaizu? Zer gertatzen zaidan, ez dudala inoiz etxerik egin, eta pinguinoak bezala montatzen gara. Eta jendaurra etxe egiterakoan beti trabatzen naiz. Jope, eta horrela dantxeri izan nahi duduzu. Tira, egon lasai, zertarako daude lagunak, guk lagunuko dizugu frogak prestatzen. Lagundu, baina nola? Begira, ni dantza talde batean nago, eta dantza egiten erakutsiko dizugu. Benetan lagunduko edazue, taldeko parteide guztiak zuek bai zarete lagundunak. Bai, benetan lagunak dia ziren, ezta? Bai, jala da, azte zoan egon ziren, berio lagunak eta dantza taldeza, Xabiri laguntzen dantza erakustu. Bai, egia da, orain prestatu zituzten bi koreografia ikusteko aukera edukiko duzue. Hemen daude, Xabier, berio lagunak eta Carmelita dantza taldea. Eta zu gorun zegira, aizea aurpegia.
gaurkera biondora. Gure ametsura, gorde bezala eguzkiak hartzen. Dituen hortzi mugak, berriro bat izateko gaurtze bat dator. Sekretu bat daukazu, berriro indar bat dator, gure bila dator. Besarkatuko anauzu, beste behin itxasoan, beste behin kantu berri bat, beste behin lauteiaton. Eta zu goruntzegira, haizea aurpegian, esku bat izaren bila, zoreak nasalepoan. Bidea hasi dadila, beste behin itxasoan, beste behin kantu berri bat, beste behin lauteiaton. Eta zu goruntzegira, haizea aurpegian, esku bat izaren bila, zoreak nasalepoan. Bidea hasi dadila. Eta horrela haste igaro, eta Xavier dantza estudiora froga egitera joan zen, epaileak aulki batean zeuden eserita. Baina, noski, Xavier ez zen bakarrik joan, karmelitar dantza talde guztiarekin aurkeztu zen. Bueno, ongi etorriak gotaren programan parte hartzeko progetara. Gu hemen gaude zuen emanaldia baloratzeko. Az baino lehen jakin behar duzue garrantzitsuena esplatza dela. Prest nahi zuenean, hasi mesedez. Bai, prest gaude, proposamen bat daukagu zuentzat. Zer iruditzen zaizue gurekin dantza egiten baduzue? Horrela gure lan hurbilago ikusiko duzue. Bale, gustatzen zaigu zuen proposamena, baina jakin ezazue hori ez du eragina edukiko gure eragakian. Orain bai, hasi!
zuen saioa izugarria izan da eta oso ondo pasatu dugu, baina orain denon artean ados jarri behar dugu. Nahiko da, asko kostatu zaigu erabaki hartzea, baina Xabier gai dela uste dugu, beraz Xabierengo da gotalen programan. Zorionak taldean, nabaritzen da, entzegu asko egiten dituzuela eta merezi duzue. Hurrengo arte. Eskerrik asko deragatik! Azkenean Xabier aukeratu zuten, ze ondo! Xabierrek programa irabazi zuen eta arrakasta handia izan zuen. Famatua bihurtu zen. Bai, famatua, baina fama ez zuen itxutu egin. Gotaren irabazi gero lagunek eskertu egin ziren beraien laguntza. Badakizue lagun bat baduzue, altxorrik lesatuena baino beto zain dezazue. Musikaren errotik sortutakoa, azaldu ezinezko sentimendua. Musikaren itzalean dantzalekua, musikaren oitua. Seigarren B mailako ikasleok jaialdi bat prestatu dugu Euskararen astea ospatzeko. Zure gustokoa izatea espero dugu. Good afternoon to everyone and thank you for coming. The 6B students have prepared this festival to celebrate the Week of the Basque. We hope it will be your pleasure. Hola a todos y gracias por venir. Los alumnos de sexto B hemos preparado un festival para celebrar la Semana del Euskera. Espero que sea de vuestro gusto. Liburu eta nagiatzen ez dena galdu ezin diren tren bakarrak elokurik gabeko bidai honetan norabide berria buruan gelditu denbora laitzari gabuen minutuko guztiak nire izenean gelditu denbora da bizuak iraun bideko horriak bide berriak
Istorioak lehenengo pertsonan erraztasunak bide erosoak eramaten bazaituzte inora ireki ateak helburu berriak norabide berriak buruan gelditu denbora baitzali mamuak minutu guztian nire izenean gelditu denbora dakizu balia nire gloria bide berriak.
lagunak, ikaskideak, irakasleak, eta orain arte garrantzirik eman ez genuen bizitzaren aldetik txiki horretaz. Kafe hartzea, bezrakada bat ematea, gauzak ospazifikatzea. This third and final song came up with the idea of conveying hope and desire for things to return as before. This pandemic has made us return to what resources us: family, friends, teachers, classmates. Those little aspects of life that we didn't give help. Having a coffee, giving us a hug, and helping together. La tercera y última canción surgió con la idea de transmitir la esperanza y la idea de que las cosas vuelvan a ser como antes. Esta pandemia nos ha hecho darnos cuenta de las cosas importantes que nos rodean: la familia, los amigos, los compañeros de clase, los profesores, y de esos pequeños aspectos de la vida que hasta ahora no le dábamos importancia: tomar un café, darnos un abrazo, juntarnos para celebrar cosas. Aldiz marraztuko nuke zure besoetan etorkizuna. Zenbat aldiz aurkituko nuke zure usainaren oroitzapena. Zenbat aldiz itxarongo nuke aurrez aurre egoteko hitzordua. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Zenbat aldiz emango nizuke kafe bat hartzeko dudan denbora. Zenbat aldiz asmatuko nuke zurekin egoteko aitzaki bat. Zenbat aldiz entzungo nituzke zure ahotik gure istorioak. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak, besarkatu zure animak, amestuko dugu gauean, oraindik gelditzen zaiguna, egunak hobeak baitira zurekin batera, zurekin batera. Zenbat aldiz ospatuko nuke behar dudanean zu hor zaudela. Zenbat aldiz ulertuko nuke zure begiradetan aholku bat. Zenbat aldiz esango nizuke besterik gabe maite zaindu dara. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak, besarkatu zure animak, amestuko dugu gauean, oraindik gelditzen zaiguna, egunak hobeak baitira zurekin batera.
gure ausartak jaialdia artestuko dizuegu, zuen gustukoak izatea. Hasteko bizia bestia dantatuko dugu. Jarraian, gogoak eta azkenik baloreak gure ausartak. Eskerrik asko etortzeagatik. Az gaitezen. Keep